Antony Blinken Ameriketako Estatu Batuetako estatu idazkaria Sergei Lavrov Errusiako homologarekin bilduko da gaur Genevan Ukrainaren eta Europaren militarizazioaren inguruko katazkari aurre egiteko. Gerra erretorika gogorra eta Moskuren segurtasunaren inguruko eskaerei uko egin ondoren. Blinkenek atzo ohartarazi zuenez Errusiak Ukrainari egindako balizko eraso bat ez da zigorrik gabe geratuko. Hala Washington aliatu guztiak batu nahian dabil, bereziki Europan. Blinkenek ziurtatu zuen ere, gerra hotzaren espektroa berpiztera arriskatzen dela Mosku. Bileraren ondorengoei zai dagoeneko bi aldeak zein bakoitzaren aliatuak hasi dira armez hornitzen eta mugimendu militarrak burutzen. Besteak beste, Kanadak bezala Erresuma Batuak adierazi du Ukraina armaz hornitzen hasi dela. Eta Moskuk 100.000 soldadu baino gehiago pilatu ditu Ukrainarekin duen mugatik gertu. Guzti hau munduan gertatzen ari den mugimendu militarraren adibide bat baino ez delarik. Europar Batasuna ikuspuntu politiko-militarretik Estatu Batuen protektoratua da eta bere funtsezko tresna NATO da. Hala, hurbilen ditugun estatuei erreparatuta 2022ko ekainean Erakunde Atlantikoaren goi-bilera egingo da Madrilen. Bertan, haren kontzeptu estrategiko berria onartuko da eta aldi berean Europar Batasunak zehaztuko du iparrorratz estrategikoa deritzona. Bere lehentasun politiko-militarrak zehaztuko dituen dokumentuan. Bada NATOn influentzia handitzeko asmoz, Espainiar estatuak ontzi militar bi mugiarazi ditu itsaso beltzera eta haiza hegazkinak eskaini ditu. Arratsaldeon guztioi, buruan izango duzue askok Truzididesen trampa, izan ere gatazka esentzial horrek sistemaren eta munduaren hurrengo urteak definituko ditu eta funtsezko aldaketak ekarriko ditu potentzia handien arteko harremanetan. Geroxeago helduko diogu gaiari, bertoko eta Espainiako alderdien erreakzioetan arreta jarriz. Izan ere baditu bestelako lerroburu batzuk egun honek eta nazioarteko kontuez gabiltzala. Kataluniara begira buruzagi independentisten indultuen kontrako helegiteak bertan bera utzi ditu Espainiako auzitegi gorenak. Espainiako eskuinari ez dio haien gustoko albistea eman bart estatuko auzitegi gorenak. Iazko ekainean, PPek, Ciudadanosek eta Voxek helegitea jarri zieten Kataluniako prozesu independentista sustatzeagatik espetxeratu zituzten buruzagi politikoen indultuei. Helegite horiek baztertzea erabaki du gaur gorenak auziaren muinera sartu gabe atzo hartu zuen erabakia parkatu. Auzitegiak ontzat jo ditu estatuko abokatutzaren arrazoi bideak eta ebatzi du helegitea aurkeztu duten alderdi politikoek ez dutela eskumenik Espainiako gobernuak onartutako indultuaren kontra auzi bide bat abiatzeko. Ondorioz, administrazioarekiko auzien aretoak ez du aztertuko indultuaren egokitasuna. Hau da, Pedro Sánchez presidentaren gobernuak legezko baldintzak bete ote zituen 9 buruzagi independentista katalanak indultzatzeko erabakia hartzerakoan. Bestaldetik, COVID-19aren bueltan neurriak arintzari ekingo dio Frantziar gobernuak protokolo sanitarioak arinduko dituztela iragarri dute gobernu ordezkariek. Halere, txerto pasean indarrean sartuko da urtarrilaren 24an. Otsailaren 2an maskara aire librean eramateko derrigortasuna kenduko dute, kirol eta kultur ekimenetako jende kopuru mugak kentzearekin batera. Gainera, telelana gutxienez 3 aldiz egiteko neurria ere ez da baita ezpadakoa izango. Otsailaren 16an berriz, diskotekak irekiko dituzte berriz eta zutik egon ahalko da bai ostatu zein jatetxetan kontsumitzeko, baita ere kontzertuetan eta garraiobideetan. Eskoletan ere aldaketak izango direla iragarri dute Frantziar exekutiboko agintariek. Otsaileko oporrak bukatu eta beranduenez martxoaren 7an arinduko dute osasun protokoloa hain zuzen ere. Eta Ipar Euskal Herritik mugitu gabe, Erdiaroko 80 hezurdura aurkitu dituzte Baionako erdigunean. Baiona Txipi auzoan 13. eta 18. mendeen artean egon zen komentu baten aztarnak aurkitu dituzte barnean ehortziak izan ziren 80 bat hezurdura dauzkan hilerri bat, Erdiaroko bide arriztatu bat eta Errobi eta Aturri ibaien artean dagoen auzoaren zimenduak egiten dituzten esolak.
Bonat Jau Arte Ederretako museoa handitzeko lanak aurrera eramateko indusketa prebentiboak egiten ari zirela egin dute aurkikuntza. Aturri eta Robi ibaiak elkartu aurretik dagoen penintsula da, Baiona Ttipi auzoa, eta dirudienez tarte hori ezen lur idor bihurtu 20. mendera arte, populazioa handitzeak espazio eskazia eragin zuen arte. Lurreze hori bizitoki bilakatu alizateko esolak ezarri zituztela, esaten bazen ere, ez da inoiz horren frogarik aurkitu orain arte. Aurkikuntza horretan, beste azpiegitura batzuk ere aurkitu dituzte. Bi garaitako bideak, bai eta inongo mapetan agertzen ez den hilerria ere. Horrez gain, lerroburuekin bukatzeko kulturarlora jauzi eginda, Tipularen Sehaska kanta Lander Garrok zuzendutako film dokumentala, otsailaren 3an estreinatuko da Donostiako Antzoki Zaharrean arratsaldeko 7:00. Espetxean eritasunaren gordina nola bizitzen den azaltzen du datozen asteetan, Euskal Herriko hainbat lekutan ikusi ahal izango den dokumentalak. Sarek gogoratu duenez, diagnostiko bat egiteko edo tratamendu bat izateko medikuarenera joatea, gauza arrunta da kanpoko munduan, baina preso den ororentzat bide oso zaila edo ezinezkoa da. Hala dokumentalaren sinopsian jasotzen den bezala, 1952an kartzelan hil zen Miguel Hernández poeta espainiarraren Nana de la Cebolla olerkitik abiatuta, analogia historikoa egiten du filmak. 1936ko gerran preso hiltzeak zentzurik ez bazuen, ia zentzurik ote duen gaur. Bada eguneko lerroburuak horrela iritsi eta eguneko argazkiari heltzeko unea, ez da girorik Ameriketako Estatu Batuen eta Errusiaren artean. Estatu bakoitzeko idazkariak gaur bilduko dira Genevan, Ukrainaren eta Europaren militarizazioaren inguruko gatazkari aurre egiteko, gerra erretorika gogorra eta Moskuren segurtasunaren inguruko eskarei uko egin ondoren. Espainiar Estatuak ere egin ditu aferaren bueltako lehen mugimenduak eta Euskal Herriko alderdiak zein espainolak hasiak dira erreakzionatzen aiara deurreta. Errusia eta Ukrainien arteko tentsioa ugaritzen doa bi herrialdeak banatzen dituen mugan. Mendebaldeko potentziek eta Errusiak Europako ekialdean dituzten interes geoestrategiko kontrajarrien ondorioz. Tentsioak baina oraindik ez du goia jo. Elkarrizketa saioek ez dute korapioa askatzeko biderik argitu oraingoz. Hori bai segitzen dute eta testuinguru horretan Genevan bilera egingo dute gaur Errusiako atzerri ministroak eta Amerikako Estatu Batuetako idazkariak Ukrainiaren eta Europaren militarizazioaren inguruko gatazkari aurre egiteko. Gerra erretorika gogorra eta Moskuren segurtasunaren inguruko eskaerei uko egin ondoren. Bi aldeek konpromisoa eskatu diote elkarri irtenbide baketsu bat bilatzeko, baina bada espada mugimenduetan ari dira gatazka militar posible baterako. Nork bere posizioa indartu nahian. Testuinguruan jartzeko egungo Ukrainiako herritarrak segregatuta daude, Europako mendebaldearen alde edo ekialdearen alde. Mendebaldeko potentziak batez ere Amerikako Estatu Batuak, baina baita Europar Batasuna ere, Ukrainian agintari Errusia zaleen aurkako errepresio politikoa ari dira egiten. Natora zahartu nahian Ipar Amerikaren finantzaketarako fundazioak bultzatuz eta azken hilabeteetan, gazaren krisi betean Europar Batasunak Amerikako Estatu Batuetako gaza eros dezan presio eginez, Errusiarra ordezkatzeko. Horiek horrela, Errusiarentzat Ukraina NATOko kide izatea marragorria da. Bai arrazoi estrategiko, bai arrazoi historikoengatik eta horregatik exigitu du ez bihurtzea. NATOk ordea argi utzi du Ukraina herrialde subiranoa dela nahi dituen aliatuak aukeratzeko. Horregatik bildu dira baina biraren ondoren izain, Washington aliatu guztiak batu nahian ari da. Bereziki Europan eta dagoeneko Erresuma Batuak jakinarazi du Ukraina armaz hornitzen ari dela. Errusiaren inbasio posible bati aurre egiteko. Kanada ere laguntza militarra ematen ari zaio Ukrainiari. Errusiak aldiz soldaduak bidali ditu Bielorrusiara eta Ukrainiako agintariek kezka agertu dute Errusiak ez ote duen beren herrialdearen kontrako eraso bat abiaraziko hainbat norabidetik aldi berean. Mendebaldeko potentziek ohartarazi dute Moskuk 100.000 soldadu baino gehiago pilatu dituela Ukrainarekin duen mugetik gertu. Hori bai, guzti hori munduan gertatzen ari den mugimendu militarraren adibide bat baino ez da.
Hurbilen ditugun estatuei helduz, Europar Batasuna ikuspuntu politiko-militarretik Estatu Batuen protektoratua da eta bere funtsezko tresna NATO da. 2022ko ekainean gainera erakunde Atlantikoaren goi bilera egingo da Madrilen. Bertan, Europar Batasunak zehaztuko du iparrorantz estrategikoa deritzona. Hots, estrategia politiko-militarrak zehaztuko dituen dokumentua. Bada Espainiar estatuak NATOn lagunduko duela adierazi du Margarita Robles, defentsa ministroak. Bi ontzi militar mugiarazi ditu dagoeneko eta eiza hegazkinak ere eskaini ditu. España lleva participando siempre en todos los despliegues que organiza la OTAN. Erabakiak aldiz, hautsak arrotu ditu Espainiako politikan. Unidas Podemosen ustez operazioa akats larria da, eta erabakiak Espainiako gobernua ezegonkortu dezake. Gauzak horrela gertutik jarrituko dugu gaia aldiz, gurera bueltan Iruñeko udalaren hurrengo osoko bilkuran adierazpen bat aurkeztuko dute Euskal Herria Bilduk eta Geroa Baik, nork bere aldetik Enrique Maia alkatea arbuiatzeko berriki eginiko adierazpen xenofoboengatik. Izan ere Navarrasumako alkateak esan du, delituak egiten dituzten ia pertsona guztiak ez direla hemen jaiotakoak. Euskal Herria Bilduk salatu du Maia hasia dela migratzaileen kolektiboaren kontrako kanpaina batean, datu bakar bat eman gabe. Euskal Herria Bilduk bereziki deitoratu du alkateak jomuga gisa hartu izana bakarrik dauden adingabekoak. Ohar horretan ekitaldi bat iragarri du koalizioak otsailaren 3an, udaletxean egitekoa den osoko bilkuran, mahai gainean jarriko du alkatea gaitzesteko proposamena, ordezkaritza duten alderdi guztiek bozka dezaten. Bestetik Geroa Baik ere oso arriskututzat jo ditu Maiaren adierazpenak, uste dutelako bizikidetzaren kontra egiten dutela, eta udalaren egin beharra ez dela hori baizik eta gizarte kohesioari eusteko politikak proposatzea. PSNek berriz otsailaren 3an aurkeztuko duen adierazpenean alkateak mezu xenofobak saietz ditzala eskatuko du, eta neurriak hartzeko eskatuko dio segurtasunari dagokionez gainerako erakundeekin elkarlanean. Eta gaitzespenez Nafarroako Parlamentuak ez du Santos Indurain eta Carlos Artundo gaitzesteko mozioa onartu. Santos Indurain eta Carlos Artundo osasun kontseilaria eta Nafarroako gobernuko osasun zuzendari nagusia politikoki gaitzesteko proposamena atzera bota du Nafar Parlamentuak, norabiderik gabeko kudeaketa leporatu diain zuzen ere Navarrasuma eskuineko koalizioak. Halere mozioak Navarrasuma koalizioaren aldeko botoak baino ez ditu jaso. PSN Geroa Bai aldugu eta ezkerra kontra agertu dira, eta Euskal Herria Bildu abstenitu eginda. Gaiz aldatuta berriz ekonomia arloan aipatu genuen atzokoan ere beste behargin bat hil zen asteazkenean, basoan bada Euskal Gehiengo Sindikalak batetik eta Komisiones Obrera Sindikatuak bestetik, elkarretaratzak egin dituzte goiz honetan Gasteizen lan istripua salatzeko. Ez behar hauek egiteko neurri efektiboak ezarri ditzaten eskatu diete enpresa eta instituzioei biek ala biek. Gasteizko lantaldea izan da elkarretaratzeetan estrilan hau. Pipagonen izandako lan istripua bigarrena izan da 2022 honetan Araban, laugarrena Euskal Herrian, eta horren harira elkarretaratzeak egin dituzte, batetik Komisiones Sindikatuak hemen bertan Andre Maria Zuriaren plazan atzean ditugula, eta bestetik ELA-LAB eta Euskal Gehiengo Sindikalak SEA patronalaren eraikinaren aurrean. Zatiketa sindikalaren irudia izan da beraz ostiral honetan Gasteiz. Ertzaintzaren informazioaren arabera, 26 urteko beharginari inausketa lanak egiten ari zela tamaina handiko adar bat gainean erori zitzaion. Inpaktuaren eraginez, kaskoa apurtu zitzaion eta buruan kolpe handia jaso zuen. Ezbeharra izan zen unean, ez zegoen inor haren alboan. Se trata además de un sector que emplea muy poquita gente en Euskadi y de un sector además que ni tan siquiera trabajan de manera continua, sino que trabajan cuando tienen faenas y demás. Hay que tomar estas cifras, ya te digo, como alarmantes porque ofrecen una incidencia muy elevada respecto a otros sectores. Lab sindikatuak gainera gertatutakoa ez dela berria adierazi du, izan ere aurrek urtean 5 langile hil ziren basogintzan. Horrelako istripuak gerta ez daitezen neurriak hartzen ez dituztela salatu du. Prekaritatea nagusi da sektorean eta jakin badakigu eta guzti dakigu prekaritate asko dagoela sektore honetan eta hori jakinek ez dugu ulertzen nola Eusko Jaurlaritzak ez duen neurri zehatzik eta neurri zuzenek hartzen porque bada garai hartzeko, ja eduki dugu industria honetan lehenengo hildakoa
eta kontrol eta jarraipen zehatzak eskatzen diegu, izan ere enpresak irabazi asmoak bakarrik dauzkate eta administrazioak ez du bere lanarekin betetzen izango litzatekeela prebentziozko neurriak. Eta ez dugu nahi ona gehiagotan etorri. Gure ustez, langile guztiok daukagu eskubidea etxera onik eta osasuntsu itzultzeko, ez? Eta alde horretatik, gure asmoa da, langile dia antolatzea eta borrokatzea olako gertaeren kontra, ez? Eta ekiditeko, ez, batez ere. Osalanek jasotako informazioaren arabera, behargina 6 hilabete zeramatzan zaian egoitza duen Maderas Melchor Gómez enpresan. Lan arloko kontuekin jarraiki Osakidetzak bizi duen kaos egoera salatzeko eta zehazki lehen arretako langilei babesa adierazteko, igandean egingo diren manifestazioak gero eta babes handiagoa jasotzen ari dira. Asteazkenean, Bizkaiko Medikuen Elkargoak mobilizazioan parte hartuko duela iragarri zuen eta atzo beste hainbestek adierazi zuten tartean Euskal Herriko pentsionen mugimenduak, Euskal Herria Bilduk eta Ezker Anitzak Aiara Durreta. Mobilizazio ugari egin dituzte Osakidetzako langileek osasun publikoaren egoera salatzeko asteon eta aurrekotan ere. Izan ere, azaldu dutenez, Osakidetzak urteak eman ditu egoera kritikoan eta pandemiak ahultasunak eta gabeziak agerian utzi ditu, arretaren kalitatearen kaltetan. Igandean urtarrilak 23 sindikatuek deituta, manifestazioak egingo dituzte batik bat lehen mailako arretak duen kolapso egoera zein ospitaletako arretaren gainkarga salatzeko eta egoera horri aurre egiteko berehalako neurriak galde egiteko. Hainbat eragilei gainera protestara batzen ari dira, horien artean daude Euskal Herriko pentsionen mugimendua eta Satorralaia bizilagunen plataforma. Bizkaiko Medikuen Elkargoak ere erabaki du deialdiarekin bat egitea. Izan ere, ohar baten bidez jakinarazi duenez, lehen arreta kolapsatzeko zorian dago eta hori gertatuz gero, osasun sistema osoak behea joko du. Eragilez gain, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek ere bat egin dute deialdiarekin. Koalizioak agerraldia egin du ostegunean eta Rebeka Ubera EH Bilduko kideak aldarrikatu du politika iraunkor eta egonkorrak behar direla. Behar dugu kontratuak egonkortzea, behar dugu lan egiteko moldeak Osakidetzan aldatzea, behar dugu Osakidetzako antolaketa goitik bera errebisatzea. Eta Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemoseko kideak adierazi duenez EITBn manifestazioekin bat egin ez ezik, Eusko Jaurlaritzak urrian kanporatu zituen. 4.000 osasun langile ustez pandemia hoberantz zijoalako berriro kontratatzeko kanpaina bat abiatu du alderdiak. 4.000 osasun langileak kaleratuak izan zirenak ustez pandemia hobeto zijoalako berriz ere kontratatzea. Hala, aurrekus daiteke mobilizazio jendetsuak egingo direla Bilbo, Gasteiz eta Donostian. Aldiz asteotan, erakunde eta alderdi gehienen ahotan izan den gaia da makroetxaldeena, bada Nafarroarantz joko dugu orain izan ere, Kaparrosoko makroetxaldeak epaitegietara eraman ditu bertako irregulartasunak salatu dituzten kolektiboak. Horren aurrean Euskal Herria Bilduk babes helarazi nahi izan die, eta makroetxaldeak ingurumen ondorio izugarriak dituela salatu du Udane Arbeo. Kaparrosoko makrogranjak epaitegitara eraman ditu bertako irregulartasunak salatu dituzten kolektiboak. Hori beraz azaldu du Adolfo Araiza EH Bilduko bozeramaileak aste honetan makrogranjak debekatzea eskatzeko Podemos Alduguk eta Ezkerrak aurkeztutako mozio baten eztabaidan. Navarra Sumak eta PSNek makrogranjak debekatzaren eta Kaparrosoren ahistaren aurka bozkatu dute. Gainerako taldeek alde bozkatu dute, abiltzaintza iraunkorra sustatuz. Testuinguru honetan Araizek adierazi du Kaparrosoren inguruko informaziorik gizartaren esku jartzen duen pertsonak eta kolektiboak arazo horien guztien mezulari direla. Son el mensajero de todos estos problemas y esta empresa en su prepotencia les ha citado a un acto de conciliación previo a la interposición de una querella criminal por difamación, por calumnias, por atentar al honor, en definitiva, de esta empresa. Gaineratu du barrigarria iruditzen zaiela adiskidetza ekintza horren planteamenduari buruz dokumentu horretan esaten dena. Se apela al derecho que tienen todas estas entidades a la libertad de expresión, a expresar las críticas que puedan tener respecto de esta instalación, pero sin embargo se les advierte y se les conmina a que rectifiquen el contenido de este documento. Dokumentu ofizial horretan Kaparrosoko makroetxaldeak inguru giroan zenbaterainoko eragina duen erakusten da. Y lo que quieren en estos momentos, desde luego, es amedrentar, amenazar,
con acciones judiciales, en definitiva, que se callen. EH Bildu bere aldetik babesa helarazi nahi izan die kolektibo horiei, funtsezko papera betetzen dutela azpimarratuz. Este abuso de su situación económica para intentar amedrentar y callar a estos colectivos, desde luego van a contar, como digo, con nuestra crítica y van a contar con el apoyo a los mismos, porque hay que seguir denunciando que esta instalación en Navarra está incumpliendo muchas de las autorizaciones y muchas de la normativa que existe al respecto. Ordea ingurumena aipatu dugula, jakina da abiadura handiko trenaren eraikuntzak txikizioa eragin duela Euskal Herriko 11 txokotan, tartean Gipuzkoan 30 iturburu kaltetu dituzten. Hala udane arbeok emango dizkigu jarraian Anabasorren xehetasuna. Abiadura handiko trenaren lanek 30 bat iturbururi eragin diete Gipuzkoan. Unai Fernandez de Betoño, EH Bilduko legebiltzarkideak eskatuta Lakuako gobernuak legebiltzarrari bidalitako txosten baten arabera. Fernandez jakin zuen Angiozarreko baserri bat ur hornidurarik gabe geratu zela. AHTaren obrek etxeko abeltzaintzako eta ureztapeneko erabilerarako hartzen zuenaren iturburari eragin ziotelako. Iñaki Arriola lurralde plangintza etxebizitza eta garraioetako sailburuak onartu duenez, Ula iturburutik hornitzen zen Goronsarri baserria da. Nila Elortza Angiozarreko auzo alkateak naiz irratian baieztatu du lehortuta dagoela Olaiturriko iturburu hori. Atirazi du gogorra izan dela betidanik ura ematen duen iturri bat lehortuta ikustea. Golpe gogorra izena. Erreka, gure ustez, Olaiturrin jaiotzen da. Orduan, pentsa psikologikamente gentian dako ze esan gure garen horrek. Bazuten susmoa AHTaren lanek kalteak eragingo zituztela, eta uste okerrenak bete dira lanen lehen fasean gainera. Pero ginuan, hasieratik argi geneukan, itzurriak, manantialak, azpiko urrak, kaltetuak izango zirela. Eta ondio berez azpira sartzen hasi aurretik, lehenengo kaltia agertu da. Baina sekula inok zeban pentsauko, hau zanik pasau bihar zana. Kalte horiek Adif eraikitzen ari den udalaitzeko tunelen eraginez izan da. Baserria orain zisterna kamioien bidez hornitzen ari dira. Tuneleko lanak amaitu ondoren ezin bada Urribilgoa itzuli, Lakuak adierazi du Adifek aztertu beharko duela eragindako zerbitzua nola leheneratu. Bien bitartean Arriolak AHTaren obren ondorioz, beste 27 iturburu kalteturen berri ere eman du. Batzuek baserriak hornitzen zituzten eta beste batzuek aduna bezalako udalerriak. Eta albistegiarekin bukatu aurretik, kultura arlora jauzi eginda, asteazkena Bailetzan halako egun batez grabatu zen 1991 urtean, Ertzainak taldearen zuzenean 1991 diskoa. Taldearen musika bidean mugarria izan zen honako lana, eta Euskal Herrian grabatu diren zuzeneko diskoen artean aipatu beharrekoa. Disko bikoitzaren barnean murgildu gara 3 hamarkada eta gero, Koldo Otamendiren eskutik. Euskal Herriko musikagintzan badira mugarri izan diren diskoak. Hoietako bat Ertzainak taldearen zuzeneko diskoa da. 1991 izenekoa. 1991 urtean, Bergarako Txibisto aretoan grabatua. Zuzeneko diskoaren grabaketa 2 egunetan burutu zen. 1991 urteko urtarrilaren 18an eta 19an eskainitako emanaldietatik hartu zituzten kantuak, eta 2 egunetako kantuekin osatu zuten kantu aukeraketa. Guztira, 70 minutuko iraupena zuen grabaketa. Taldeak 4 estudioko disko zituen kaleratuak dagoeneko. Debuteko lana 1994 urtean. Hau den aldatu nahi nuke 85ean. Salda badago 88an eta amets prefabrikatuak 89an.
80. hamarkadan taldeak argitaratu zituen disko guztiak errepasatu zituzten zuzenean, eta 18 kantu bildu zituzten kontzertu berezi honetarako. Esan daiteke, Ertzainak taldearen garaiko zuzeneko emanaldietako arima ederki gordetzen duela grabaketa honek. Ertzainak taldearen lehen kantarekin hasten da diskoa, Ertzainak ereserkiarekin, amaitu berriz, Aitormena kantu ezagunarekin. Tartean, taldearen kantu klasiko asko eta asko. Pakean utzi arte, tazer ez da berdin, eder bati, hauten aldatu nahi nuke, ez dago ilusio faltsurik, esaiok 2 minutuero edo 574. Diseinu ederreko vinilo bikoitzan argitaratu zen diskoa 1981ko urte amaieran. Era berean, kasete eta CD formatuan ere ikusiko zuen argia lanak. Gainera, garaiko VHS formatuan kaleratu zen ere, irudi eta musika uztartuz. Eta duela zenbait urte, DVD-an ere eskura daiteke lana. Gaur egun, YouTube kanalean ere ikusi daiteke. Taldeak diskoetxe propioa sortu zuen zuzeneko disko kaleratzeko, Aketo. Garaiko disketxeekin mesfidati autogestioan saiatu zen talde gasteiztarra. Aketo zigiluan Ertzainak taldearen disko ez gain, Heriotza taldearen lehen disko ere kaleratu zen. Abenturak ordea, ez zuen asko iraun. Kontzertu honetan 5 izan ziren taldeko kideak. Gari gitarra eta ahots nagusian, Kike gitarra jotzen, Txampi baterian, Josu Zabala trikia eta baxuan eta Bingen Mendizabal teklatuetan. Hala ere, taldearen etorkizuna beltza zen garai horretan. Taldea desegingo zen zurrumurrua oso zabaldua zegoen eta estudioko beste 2 disko kaleratu bazituzten ere, taldearen amaiera igartzen zen. Ertzainak taldearen musikabidea 1983 urteko urtarrilean amaitu zen. Donostiako Gazka kiroldegian eskainitako zuzeneko omenaldi batekin. Bada ostiraleko kontuak horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Xabi Xakeraren azken kantuarekin agurtuko zaituztegu, Superlasai izena du lanak hain zuzen ere, beraz gustatuko zaizuelakoan, besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Superlasai, inoren zain, horrela gaude tranquil. Ondoan iruan nahi, eserreiteko gaitzarrenetan ditu nirekin. Festan hon nahi, beti jeri jai, ligonetan MVP. Buruan Hawaii, ahoan Bombay, mona mugalon pagi. Superlasai, inoren zain, horrela gaude tranquil. Ondoan iruan nahi, eserreiteko gaitzarrenetan ditu nirekin. Festan hon nahi, beti jeri jai, ligonetan MVP. Buruan Hawaii, ahoan Bombay, mona mugalon pagi. Gaur daudenak eta hainbat joan zirenak. Ala ere beti aurrera